Goizean egiten dugu lehenengo gauza, aurrei harrera ez, momentu honi garrantzia handia ematen diogu, eta irakaslearen esku hartzeari ere, batez ere, horregatik badakigulako momentua oso berezia dela, gurasotak banantzen diren momentua da, orduan irakaslea aurraren altuerara jaisten da, begirada goxo batekin, mugiz hartxu, aurrak goxo jaso, eta egokitutako espazio batean sartzen da, bertan autonomia landuz, bere pertserora joan, berokia lasai kendu, eta poliki-poliki egunero ez, autonomia hori garatuz, joango dire egokitutako espazio batean. Gelako espazio batean aurren irudia dago, eta nire garrantzia ematen diogu, aurra etorri eta irudiari buelta ematen dio ikusteko bere presentzia eskolan, eskolara etorri dela, bere irudia hor dagola, eta baita lagunena ere, hor ikusten duten hor etorri den, horrez den etorri, eta honi ere garrantzia ematen diogu. Ondoren, haur bakoitzaren erritmoa errespetatuz, umea espazioan zehar, jarduera desberdinak egiten hasiko da, batzuk irakurtzen, goxo-goxo, beste batzuk eraikuntzak sortzen lurrean altzondekin, eta horrela egiten ditugu eguneko lehenengo ordua. Orain dela urte batzuk, Montessori metodoan inguruan informatzen eta formatzen hasi ginen. Ez gara Montessori eskola bat, baina bai azkeneko urteetan Montessori metodoan oinarri batzuk txertatzen joan gara. Gure metodologia 3 ardatz nagusitan gorpuzten dugu. Bat, egokitutako espazioa, 2, haurra, eta 3, bide lagunaren papera. Espazioa haurren beharretara egokitzen joan gara. Egokitutako giroaren helburu nagusia, haurra modu autonomoan hazi eta ikastea da. Honek guztiak haurraren garapen soziala, emozionala eta intelektuala sustatzen du, eta hau dena inguru giro ordenatu, harmoniko eta seguru batean. Egokitutako giro batek dimentsio bikoitzak du, bat fisikoa eta bestea psikikoa. Alderdi fisikoa gelaren antolakuntzari dagokio, eta alderdi psikikoa berriz bide laguna irakaslearen eskuetan dago. Irakaslea lortu behar du, espazio hori haurri nolabait lasaitasuna transmititu, goxotasuna, harmonia, ez hori irakaslearen esku hartzea izango zen. Metodologia honen helburua haurraren garapena eta bere aldi sentikorra kontutan hartuz, haurraren autonomia bultzatzea da. Honetarako haurrak azken mugitzeko aukera du. Irakaslearen papera bide lagun izatea da. Gelan jartzen dugun materiala modu oso kontzientean jartzen dugu. Saiatzen gara erabiltzen dugun materiala naturala izatea.
Gelan materiala haurren eskura egoten da, beraien behar eta adinetara egokitua. Hamaiketakoaren momentua janariarekin eta janariaz gozatzeko unea da. Prestaketatik banaketara haurrekin batera burutzen dugun prozesua da. Hamaiketakoa ekatzearen ardura gelakideen artean txandakatzen da. Eginkizun honekin haurra ardura hartzen du hamaiketakoa gurasoekin batera erosi eta ekartzeko. Dinamika honekin eskola eta familien arteko elkarlana sustatzen da. Psikomotrizidadea beste ardatz nagusi bat da gure metodologian, eta horrexegatik gure eskolako zentro guztietan dago psikomotrizidadea dela eta bertara joateko maiztasunari ere garrantzia handia ematen diogu. Haurraren garapenean duen garrantzia ikusita, lehenengo urteetan maiztasuna handiagoa da, baina psikomotrizidadea dela haurrezkuntza osoan presente dago. Hemen haurrak bere alderdi kognitiboa, simbolikoa eta motorikoa lantzen ditu eta horrela haurrak bere beldurrak gainditu eta bere gaitasunak garatzen ditu. Hezkuntza prozesua dinamikoa denez, formakuntza ere halaxe da. Gure oinarria behaketa denez, ezinbestekoa da etengabeko formakuntza.
Haur hezkuntzan, haurraren adimen xurgatzailea kontutan hartuta, formazioak mailaka burutzen ditugu eta momentu horretan behar dituen dinamikak eta materialak lantzen ditugu.